Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Eusko Ikaskuntzako saio berri batera. Beno, aste honetan makina erremintari buruz hitz egingo dizuegu eta sektore honek Euskal Herri mailan, baina bereziki Gipuzkoan izan duen eragina. Gai honi buruz mintzatzeko adituak diren bi solaskide izango ditugu gure artean gaurkoan, baina aurretik gaiari buruzko informazio orokorra ezagutzeko aukera izango dugu Miriam Rodríguez gure lankidearen eskuz. Gipuzkoako makina erremintaren industria 20. mendetik aurrera hasi zen garatzen, eta jarduera horren aitzindari Elgoibarko udalerria izan zen. Makina erremintaren institutoa, IMH, industriaren eta komunitatearen zerbitzura dagoen teknologia berrikuntzarako ikastetxea da eta 3 eginkizun nagusi ditu. Prestakuntza teknikoa, hedapen teknologikoa eta enpresei zerbitzuak eskaintzea. Mila esker, Miriam, sarrera hau entzun eta gero, gaurko gonbidatuei paso ematea besterik ez zaigula falta, eta alaxe egingo dugu. Nire aldamenean ditut azteko Josean Egaña, bera Elgoibarko makina erremintaren institutuko zuzendaria da. Kaixo, Josean? Kaixo. Arratsaldeon, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eta bestalde, Pedro Ortuondo makina erreminta museoaren zuzendaria ere dugu gaurkoan. Kaixo, Pedro, eguerdion, arratsaldeon hobeto zan da, eta ongi etorri. Bero, makina erremintari buruz hitz egingo dugu gaurkoan, Eusko Ikaskuntzako saio berezi hontan. Eta azteko, konta iguzue, Josean, zurekin hasiko gara, zeri deitzen diogu makina erreminta? Bueno, definizio bat topatzerako, makina bat da tresna balio duela hainbeste gauza egiteko. Lehenengo makinak izango zian, erdi aroara baldin bagoaz, izango zian, balio zuten, ez dakit, bai aizkorak edo bai edozein tresnak eta egiteko beste elementuak, ez? Hori bilakaera izan du historiaren ziar, hor pasatu da gero Burnia Arora, Burnia Aroan hor aurrerapena da, Burnia menperatzen denean zein aukerak ematen dian, nekazaritzarako tresnak eta tresneria lantzen, gero ontziolan, armagintzan, eta horrela, hori evoluzio guzti hori jarraituz, orain ezagutzen dugun hainbeste modelo, ez? Eta modelo asko badute iraganean hainbeste referentzi. Adibide pila bat, ditugu, Horixe. Pedro, ez dakit, zer aipatu nahi zu? Horren buruz, teknikokin argiratzeko pizka gaur egun ibiltzen direzen makinak, ez teknikoki definituta, izango zie txirbil arroketaz, urraduraz, talkaz, presioz, prozedura elektrikoz edo aurreko metodoa kombinatuz eta kanpoko energia iturri batek eraginda metala konformatzen dituzten makina ez eramangarriak. Bueno, makina erremintaren historizia nahiko handia da. Denan, zuek hobeto jakingo guzue, baina konta guzue baina eta bai entzule guztiei, lehenengo makinak noiz sortu ziran? Lehen erdi aroa aipatu dugu, industrial irautza baita ere. Bueno, gizakiak beti behar izen dau eskuetan elemento bat, edo makina bat, edozin gauza egiteko. Lurra lantzeko atzur bat, egurra mozteko aizkora bat, eta desentzarako labana, ez? Orduen, horre gauza kontuan eukinda, beti dandik gizakia makinak behar izan dauz lantzeko. Ez orduen niretzat, horrek izango ziren lehenengo makinak. Gero, erdi aroan beste makina batzuk erabili ziren, teknikoki asko sobeto deskribituta. Forma zulatzeko, dagatuluak zulatzeko makinak, eta forma borobilak eiteko tornuak izaten ziren. Gero horrek tornuak ibiltzen ziren gizakiaren indarrakin, edo arkuekin, edo pertigakin, edo beste edozin laguntza, pieza lantzeko zana, lehen esan duguna, zulatzeko herramienta bat, eta borobiltzeko pieza hori bueltaka, eta beste tresna batekin, forma hori borobila emoteko. Prozeso horrebiek niretza direz zarrenak. Bueno, pila bat adibide ditugu, Bai. Beno, gaur egun zenbat makina inguru ditugu sektorean
inguruan. Azkeneko datuak nirekoa zena golan orokorrean 3.000 baino makina gehiago egiten dira. 3.000 baino gehiago, 3.000 baino gehiago. Makina, makina edozin gauza egiteko makina bat lea da. Orduen kontu, nokin ez da insimplea tornua, edo fresadora bat, edo dagatulo bat, edo zorrostarri bat, ez? Gaur egun makinak mugitzeko, robotak, makina asko dauz, ez? Edozin gauza gizaki laguntzeko, bitartean erabiltzen dauen elementu horrek makina ditzotzegu. Beno, garapena nahiko handia izan da, ez da, beraz? Hori da. Zabala soluzia. Bueno, makina herramientaren tradizioa nahiko handia izan da Euskal Herri mailan, saioaren hasieran esan dugun moduan, baino batez ere Gipuzkoan, ez da? Konta iguzu, Josean, ez dakite, zuk behar bada IMT-ko zuzenari moduan, lehenengo makinak noiz sortu ziren baita ere, eta Elgoibarko kasua epatuko dugu, zen nahiko ipagarria da, ez da? Horixe, bueno, udalitzea behintzat, eta Elgoibarren ja badira urte batzuk, Elgoibar makina herramienta hiriburua bezala ikusten duela bere burua, ez? Orduan, ikusteko nundik eta noiztik, junbarko ginateke erdi arora, eta beti pentsatuz indarra orduan txe ura dela, eta izango dugu, lehenengo enpresak edo orduko instalazioak ibaiaren onduan, eta izango dira olak, ez? Eta juten baldin bakea debabarrenean, Elgoibarren bereziki, eta bai debabarrena guztitan, badago zain beste ola, bizen hoiek ola dutela atxizki, nola baiteko, bai, adierazten dute leku bat nun lanindan egurrakin, egurrola kaso, edo burdinola, burniakin, eta horra junberko inateke, eta Elgoibarren kaso, mordozka dira, eta inguruan mordozka dira, burdinol hoiek, edo, hoiek errementiri izango dira, eta ingo dute, burni batetik hasiz, ingo dute, zuaren bidez eta uraren bidez, bainbeste tresna, erabiliko direla, lehen Pedro ongi esaten zuen bezala, nekazaritzan, ontziolan ere asko, astillerotan eta baita ere armagintzan, horiek izango dira pizkat, eta noragoaz, erdi arora junbarko ginateke, horrek daukadan, harreman, sozial eta ekonomi guztiekin. Bueno, Gipuzkoa tradizio handiko lurraldea izan da beraz, sektore honetan, baina batez ere, zuk aipatu zuen moduan Josean, debabarrena, ez da? Hala ere, Elgoibar konkretuki, zazki, erreferente bat bihurtu da urteekin. Hori da. Pedro, ez dakite, zozera aipatu nahi zuen. Galdera horretan, igual esan beharko zen, ja, 16. mendean, ja, enpresak ez, produzio bereziak egon zirela hemen deba barrenean. Hemen plaentzin, konkretoki, hor egon ziren, armaginak, eta orduen egiten ziren armak, eta errege katolikoak esan da, horko langileari, emetik Euskal Herritik ezaltzeko Ameriketara horrek hemen egiten ziren armak, ez gero horren ostien agertu zen ja grabatu bat, lanboten grabatuan, eta hor dago oso ondo azalduta ze gauzak egiten ziren hemen, eta ze ondo organizauta egoten ziren, ez? Gramio desberdinakin, ja orduen referentzia hori ja da 1757 urtekua. Orduen referentzia horrek nahi da bezan, ja lurrin makina erako ezala, eta hemen lan zoragarria egiten zala, langile oso ondo prestatuta egiten zirela. Nahiko adierazgarria bagarela, Hori da. Badela, Beno, musuari buruz egingo dugu berba orain, zu Pedro, musuaren zuzendaria zara, Elgoibarren, ez da, pizkat, konta ikusten noiz sortu zen, eta ze helbururekin. Jaiozan noin dela 14 urte, idea bera. IMH izen zen, zena esaten da, bere asmatu zuena. Eta gero, proiektu garbi batekin, ez? 4 urte ibili ginen, eta zauzer berezia egiteko, eta sasoian, egon dala 1 urte bezala, lehengo makinakin, lehengo tresna guztiekin, eta aldan eta ondoen, zauzer berezia bat montau, eta hobeto ulertzeko.
Ez, gaur egun, gauza asko aldatu dira. Ondala, 100 urte ondio gaurko urteko jentiek ondio gogoratzen da. Ze horrek teknikak egon ziren 50 urte gitxi gora bera, ez? Eta makina horrek bebai. Kontenukin, gukin duguna izen dana, gure atzindariak egin da lehengo makinak, egin zuenak, mantenimientoko lanak edozin forma iteko, horre makina guztiek guk batu indogu zela eta sasoian egoten ziren bezala prestatuta dekogula museo hori. Museo da zenbat pertsonek egiten duten lan museo honetan? Bueno, gure museoa da txikia, eta, 400 metro karratu dekogu eta 2 langile dagoz. Makinak zaintzen dauena, eta gero, pizkat, proiektua eramaten dauena. 2 langile. Museoaren olan gauzarik adierazgarriena, zein izango litzateke, Pedro? Orokorrean esan da, bera, zelan erakusten dugun, oindala 100 urteko historia zan bezala. Bueno, IMH ere parte hartzen du museoan, eta ni esango nuke ere, Pedrokin esan dakua pizkat gehituz, biziri dagola museoa, ez? Claro, erakusten dugu, erakusten dira makinak, era bizi batetan, nahi dugu esan. Han sartzen dana ez ditu ikusiko lako makina geldirik eta baizik eta dana funtzionatzen du eta lanean dago produzituz. Claro, hau behar bada entzulazkok ez dute jakingo, baino Elgoibarko Makina Erremintaren Institutua eta museoa batera lanean zabiltzatela, eta elkar lanean, hori da, igual sorreran ere, zerbait komentatzeko, nik esango nuke hori, planteatzen danean, idea estrategiko bat bezala planteatzen da. Zer nahi du esan, gure asmoa orduan da, gu ezagutu dugun kultura bat, orain dio biziri zegoena, gure ondorengoei ere erakutsi. Nola baiteko, kate bat, ez etetea, ez apurtzea, baizik eta hori egondan kultura guzti hori, iragane, etorkizunean ere, ezagutu alizatia. Eta kultura hori mantentzia, ezta? Hori da, gauzarik importantien azken zinean. Beraz, helbururik nagusina, Pedro, makina erremintarekin zerikusia duen ondarea berreskuratzea eta mantentzea izango litzateke, ezta? Hori da, ez? Kontu nukin, honen makinak lana egin da etorri ziren gure museora. Eta gaur egun lana egiten dagoz. Ez? Bakarrik, martzen ez lana, ez? Tornoak, dekoguz, modelo berezienak eta danak gauzak eiten. Ez orduen, tailer bat izango bazan bezala. Eta tailer hori, hori dala, 100 urte bezala dabil motor batekin, transmisio orokorrien, ez? Eta gero, inder hori eramaten dugu, dekorie, zango datzen, enbarrauak, dekorie erdera zikera nola esaten da, eta gaur egun kabliekin eramaten da indarra, zazoian, burdinakin eramaten zan, eta gurpiakin, eta ugelakin, nahi zuen gizakiak edo langileak toki horretara eramaten da lana, eta gero makina horretan torneatzeko, torno bat torneatzeko karrasketako makinak, launtzeko fresak, forma prismatikoak egiteko edo engranajiek, zulatzeko makinak, eta modelo bakotzetik dekuz 3 edo 4 makina. Orduen da, ni uste igual larri izango zen ezati, ez? Referente bat garela Europan eta Europatik kanpo bebai, sektorekoek esaten dozku, ez? Gudeko un bezala, merito asko dekogula, eta inguruan kokatuta dauen Elgoibarren toki zoragarria. Denaen, 100 urte hauetan, zuk lehen aipatuzun moduan, Pedro, momentu honak eta txarrak egongo zian, ez da? Hombre, momentu gogorrak, ez? Eta lana, lan gogorra, industria, gora bera handiak ukingo zauen eta eskuko lanak ziren lehengo lanak. Ez makina bakarrik ez zauen inten lan, zazoian. Gizakia izaten zan, makina edozen gauza egiteko, ezateotzen, oin edoztezu forma borobia, torleju bat, eta torlejuak egiteko asko jakin behar izaten zan. Ingenio askoko, eta oso teknikoki oso aberatzak ziren. Gauzak asko aldatu direla, ezta, urteekin? Horretarako hori ikusten da, zenbat aldatu da. Zenbat bizitari inguru jasotzen ditu zuen museoak urtean, holan gutxi gora bera? Momentu zibili gara bera, prestatzen, eta 10 urte indugu zaurten, eta astelehenetatik ostiretara eukiten dugu zabalik. Eta 5 egun
astean. Urtean, abuztuan eta jaiegunetan eta aste santuan, Gabonetan itxita goten da, eta alan da guzti 4.000 persona inguru etorten dira. 4.000 pertsona, 4.000 persona. 4.000. 4.000 persona. Eta bueno, aurten, nahi duguna da, ja, beste museo batzuk dabizen bezala, eta baiadan beste museo batzuk dago, lotura bat inten dugun, eta jaiegunetan bezabaltzen dugun, poliki, orduak ondino ipini bat ikdeko bai alegindu nahi dugu, hori, aldan eta ordu gehiago ukita zabalik, aldan eta jente gehiago ekartzeko, gure herrira. Bueno, ziurazki datu hau zuek ez duzu jakingo, baino 4.000 pertsona hauek, gure baiakoak izaten dira normalian, deagarrenakoak o Euskal Herri osokoak? Euskal Herri eta gero enpresakin etortzen dira, delegazio desberdinak, AFM-tik, enpresa hemen gehien etortzen dira ingurukoak, gero komerzialak bebai, gero IEM-atzeko ikasleek bebai, beste ikasle batzuk bebai, beste tokitan, beste, herriko ikasleek betorten dira, fenomeno hori ikusteko, ze gaur egun hori liburuetan eta, ondino, erakutsi inten da. Beraz, denaen, harrera ona duen museoa dago, ezta? Elgoi Barkua. Ni uste dut, bazik eran, referentzia horrik deko, ze gustora geratzen da, jentia gure museoa etortzen dire zenean. Josean, zein da zure iritzia museoari buruz? Museoa, niretzako ekarpen handia ematen dula, lehen aipatzen nuan nola bakatea, ez genula apurtu nahi nola bait, baina hor badago gero ze satisfazio hartzen duten jende ezberdina. Pedrok aipatu du makina herramienta sektoren hornitzailea, proveedoreak, bezeroak, kanpotik etorri izan danean, eta oso kurioso da, baina etorri danean, Estatu Batuatik, edo Alemaniatik, eta hori enpresa, edo aeronautikaren sektorekoak, ikustera, AFM bidez hornitzaile, eta ze sektore dugun, makinaren da ze sektore dugun, museoa bizitatu dutenean, ematen diogu, nola baiteko intangible potente bat, ikusten dute, gu ez gerala atzokoak, gu badara magula, egun urte baino gehiago, eta hor, eta batzutan, Espainia estatua, ez du kanpora irudi hori proiektatzen, behar bada beste ezaugarri batzuk turismoarekin eta lotura gehiago dutenak, orduan hor badago nola lan egin izan dugun, nola dakigun lan egiten, eta bada zain beste balore transmititzen diela, eta ni uste oso era egokian, hori kanpoko jendeai eta edade batekoei eta baita ere industrian lan egin dutenei edo lanean daudenei, orduan badaoz, hainbeste balore, oso kurioso lantzen nahi diela. Galdera, bioi ingo izuet, museo honek merezituen protagonismoa izan du? O merezitako protagonismoa izan du, urteekin? Ni uste dut, holango gauza bat eiteak gioirik espadago, ez dakigu, lehengo industria bat, lehengo gentiekin, ez pasara egoten bazin dozuen, ez? Orduen guk ezin dunukin, ez gierik, ezin dunukin ezer, ez? Orduen, ni uste gaur egun, indan bezala, eta beste museo batzuk ikusita, guk erakusten duguna, ni uste oso zoragarria dela. Nik ikusten duena hori, pun izan duela, urratzak poliki betetzen, ez? Hasiera batetan, asmo hutzak eta asmoak eta baliabide gutxikin behar bada, eta bai gero urbildu dugunean enpresak, urbildu dugunean AFM, makina herramientan egileen asoziazioare bai, eta bereziki persona batzuk, sektore hauentatik, jun izan gera paso sendoagoak ematen, eta, orain gaude berriro beste enkruzijada bat, jartzeko hori, ez gure eginkizunetik pizkat arlo publikoagora nahi dugu ipini, zer nahi du esan, eta paso hauek ematen ari geha udaletxekin, eta bai eskualdekin, eta pentsatuz, hor sortu dugun proiektu hau, baduela balio handiagoa, ez? Eta, hor dago Pedro ere kontatzen duenean, azte bukaerak irikitzea, jaietan irikitzea, oporretan eta ez, orduan. Hori, izango zen urrengo pausua. Jun izan geha alde hortatik, beharra da mantzo, gure baliabidekin, gertuko enpresan laguntzekin, eta nizet oso lan kurioso eta orekatua eginez.
Beno, denaen, kontsoliatuta dagoen musea da hau, duarik ez dago, eta, bueno, gure entzulak ere, nik uste dut, gurekin bat egongo irala, Zer gehiago museari buruz, aipatzeko? Bueno, hori bai, ordutegia, lehen esan dugu, Pedro, astelenetik ostiala da. Ordutan, gutxo gara, da? Goizeko 8:00 ordu batetara eta ordu 2:30 5:30. Oso ondo, gure entzulek datu ondo jakin ezaten, ondo hori izatea. Beno, museoa alde batera utzita, makina erremintaren institutuari buruz egingo dugu berba. 81an osatzen ginen, eta, bueno, sortu ginen 81an. Gure proiektua 4 urte leheno ikusten genuen ze beharrak eta zuden inguruan, gainera, esan behar da ere, sortzen gehala lanbide heziketako zentro batetan Elgoibarren, eta gure metal adarra ia desagertzea zijoala. Orduan, guzti horrek eramaten gaitu proiektu bat planteatzera, enpresen laguntzen bila jutera eta instituzioekin batera, eta azken finean proiektu horri gauzatzera. Makina erremintaren institutuaren sorrera zer da adierazgarri? Zer da adierazgarri? Bi gauza kurioso, hasiera batetan, metaleko formazioak eta ia desagertzea zijoa zela da Elgoibarren. Pentsatu, gaur egun dauz, 3.000 inguru lan sektore honekin, fabrikazio mekanikoaren inguruan, eta desagertzea zijoa zen 89an, eta horren kontra planteatzen dugu proiektu bat. Eta adierazgarri da, proiektua bete-betean jo zuela behar zan formazio bati, orduan. Enpresak ere oso premian zeuden orduan kontratatzeko jendea, eta oso garbi ikusi zuten, eta da hori, proiektu bat, behar handi batetan oinarritzen dela, gero laguntza duela enpresetatik, instituzioena gero, eta horrela sortzen dela. Zenbat pertsonek hartu zuten parte, sorkuntza honetan? Bueno, esan behar dugu, irakaslegotik orduan zentro hartan, gutxi batzu ginal, gero enpresak, sektore oso bat, hori bai, gero izenak esan gabe, eta sektore horretan egon ziran orduan promotore bereziak, eta, udaletxea bera, diputazioa, hezkuntza gobernutik ere egon ziran arduradun batzuk ere bai, orduan, talde eder bat osatu zan. Eta pixkanaka kontsolidatzen joan zarete zueko itare, ez da? Horixe, pixkatuaren perspektiba bat, 81tik ona bado perspektiba bat, eta perspektiba hortatik, kurioso ikusten dugu, nola 81an, 17 pertsona ginala. 17 pertsona azten ginen, eta gaur egun, instalazio berdinean, 103 gaude, fijo lanian, ez? Orduan, bai, hor badago. Hasieran 103 gaur egun, Horixe. Hasiera, hori proiektu guztiak, proiektu baten hasieran ezin zaio eskatu, bere kapazitatea guztia ematea, ez? Orduan, horrela ibili ginean 2 urte, baina urtearen poderioz, jun izan gera betetzen, lan txukuna. Eta batez ere, ikusten dana da, hori formazio gurea lanbide heziketa, formazio teknikoa, ingenieritza ikasketa diela, eta inguru guzti horrek, nola sortzen duen ere aktibidadea, ez? Hori, bai, eman behar duela pentsatzeko, ez? Azken finean, zer egin izan du ni emeatzek, prestatu jendea, ez? Era guztikoa. Hasiera hezkuntzan ziklotan, ingenieritzan ere, ziklo ondoren gure ingenieritzatik apostin dutenak, hainbeste langile, pentsatu, baia 2000 langile pasatzen direla urtetik urtera, gure kursiotatik, langabetuak ere bai, izan dugu eta dugu formaziorako kanpotik ere hainbeste tekniko, proiektua kanpuan, eta bar. Orduan, ni uste dut hor alde hortatik, bada inbertsio interesante bat. Babean, IMH-ekin badegula infrastruktura interesante bat. Garapen handia izan duen institutua da, duarik gabe. Horixe, bai. Heziketa zikloak, ikasketak, e-learninga, ingeniaritza eskola aipatu dituzu intxe bertan, pixka bat, hauetan sakonduz, adibidez, heziketa zikloak nolakoak dira, zenbat eskaintza dituzu, konta guzu? Bai, orain dela gutxi indegu hausnarketa estrategiko bat, hausnarketa estrategiko horretan markatzen gea referente izatea,
fabrikazio mekanikoaren formazioan, gaitasun honetan, referente izatea Europan, eta horretarako, aipatu dezun, eskaintza badegu, hoien artean zikloak, orduan lanbide heziketako zikloak, bideratzen dugu fabrikaziora, diseinora ere bai, beti makina erreminta inguruan, eta gero montaiaren inguruan ere bai, makina eta sistemen mantenuan. Orduan, batxiergoa bukatze eta gero azten dira superior edo goi mailakoa direnean, eta hor, 2 urte izango dira, 2000 ordu, horietariko 80 bat praktiketan, eta beti formazio, nola esan, teoriko eta praktikoa. Eta ipatu behar berriro hausnarketa estrategiko horretan, bai ikusten degula, eta enpresaren gertu beti bizi izan dugu hausnarketa hauek, ikusten dugu bai dauzela jarrera aldetik, eta bai nolako joera, nola gian komunikazioa, nola gera lania, nola kompromisoa zer dan, eta ikusi izan dugu balore horiek landu behar diela. Orduan, gure ezaugarri berezi bada, zen bat aztertu eta gero implanta eta indegu ikasketa prozesuan metodologi berriak. Orduan hor, ziklo hauek duten beste ezaugarri interesante bada, nola proiektuaren bidez iten dugu eta osatzen dugu formazioa. Zer nahi du esan? Baina ez da inbeste asignatura teorikoa, baizik eta, asignatura edo gai horrek duen edukinak, proiektu baten bidez landuko dugu. Era bat, askoz praktikoagoa, suposatzen du gero kompromiso, taldeka ere ingo da lan, eta suposatzen du ikasle horrek landuko dula komunikazioa, elkarlana, problemaren konponketa, eta inbeste elementu. Oraintxe arte aipatu dituzune balore horiek sustatzea edo garatzea zuen ikasleen artean, zaila izan da? Zaila, pentsatu, gu kontraesan batekin topatu izan geaz, orain arte izan duten ikasketak, asignaturaka ziren, zu pentsatu, batxiergoan edo DBH-en ere bai, ikasle batek ditzu 8 edo 9 gai, normalean ez dutela harreman elkarrekin. Orduan hori enpresa batetan ez da gertatuko. Orduan gurea izan da gehiago, proiektu bakoitza izango da prozeso bat, eta prozeso horrek badu amankomune handia enpresan edo bizi errealean gertatzen danakin. Orduan hasiera batetan kostatzen zaigu ikaslei transmititzea metodologia eta sistema hauek hasiera batetan, baina gero askoz naturalagoa funtzionatzen du, askoz arrezau da ebaluazioa, eta importantena, hor konozimentua edo dakidana, edo gaitasuna, edukin guztia harrapatzen du, hori aplikatu ingo da ere bai, orduan, alde hortatik gu horrekin pozik gaude, suposatzen digu, bai estrukturat kudeaketan eta inbeste aldaketa, baina alde hortatik bezatzen dugu, ez daudela modu asko, eta ezin degula batez ere, hori importante da, eta hori nahi eta markatu, ezin degula errepikatu, orain dela 15 urteko ikasleari kontatzen genion gaiak eta metodologiak. Ez dute balio. Gu gaude aurten 2008-2009 ikastarako ikaslekin lanian. Izan ere, suposatzen dut, gaur egungo ikasleak eta duela 15 urteko ikasleak, diferentiak, ezberdinak izango dira ezta, eta ere, ohituretan eta danatan. Horixe, eta, garbi dago, eta baina ezberdinak gea, dana gera ezberdinak, eta langileak, eta orduko langile bat eta oraingua, pentsatu, aipatu zu guztu 15 urte. 15, 16, 17 urte, azken urtetan, hazkunde ekonomikoa oso nabaria izan da. Orduan txe zeuden behar batzuk, orain txe ez daude. Orduan txe zeuden, denbora librekoa inbeste tresnak da, orduan txe ez zeuden, eta barrez, markatzen dituzte. Eta gaur egungo egoera berrietara egukitu behar garela, ez da? Horixe. Horretako gaude, baina, gero bestaldetik, konturatzen gea, oraingo gazteak, inoiz ez gaiz
hobetuagoak, ez txarragoak, ez hobeagoak, ez? Desberdinak, ez da? Desberdinak, eta bueno, eta adibide bat, ari gera pasan urtetik, eskaintzen ziklo batzuk lana eta ikasketa suposatzen dutena ziklotan, ikasi eta lan programa batetan. Orduan, programa horretan, arrakasta handia izan du. Gero, ikusi dugu, eta zailtasunen badaukagu enpresekin, ze orain kontratuak itera, ikasle bat, hasi berria dena, eta orain gaitasunak ez duna garatu, ez duna landu, enpresekin ez dugu hainbeste errestasunik, baina bintzat ikasletik, eta oso kurioso da, nola denbora gutxitan zein heldutasun hartzen duten, ez? Orduan, nik uste gaztekin eta bizkatarroen berriala. Ikasketei buruz ari garela, eta, kate hontako saio lokaletan askotan aipatu izan dugun gauza bat zera da, estraineko zuek IMH-en josean euskaraz manduzula langileentzako iraunkorreko ikastaro bat, ez da adibidez? Horixe, tema gai kurioso da, kurioso balen esaten genuen, museokin eta estrategikoa ikusi genuen bezala, ez? Ziklokin, berdin gertatu zitzaigun, aspaldik, guk era inguruan, lehenak euskerazko eskaintza zabaldu genuena. Ikusten genuen ere orduan nahiko zabalduta zegoela sekundarian edo bigarren hezkuntzan, eta horre gero eman digu gero nahiko aukerak. Olako kursokin ere berdin bezatzen dugu. Zer gertatzen da? Oraindik ez dagola, ez dago demandarik, baina pentsatzen dugu eskaintza ere ez dalako landu, ez? Karo, guiten dugu urtean, lehen esan dizut, 2000 bat langile pasatuko dira, orduan asko dira, eta horrela botatzean, eta ez daukat orain zenbaki garbia, baina ia 400 kurso baino gehiago egingo dugu, olako motzak edo urtean ziar, aipatu duzu, bat, gutxi batzuk, baina hori, olako bide luze bat egiteko lehenengo pausoak eman behar dira, ez? Eta horiek izan dira, eta, kurso hoien atzetik, gabiltza, esan behar dugu ja, pare bat urte daramagula ja horren atzetik, ze irakaslei zuzenduak egin izan dugu, baina langilei esan dezun bezala, estrainekoz. Izan ere, datu zehatzak eman behar baditugu, hau entzule asko kristure jakingo, baina aipatu barra dago langile eta langabetuentzako 239 ikastaro programatu dituzula uztaila bitartean, ezta? Bai, horixe da, bai. Datu hau kontuan izatekoa da, eh? Bai, hor badago beste elemento bat, nuela aipatu astu gabe, zikloak bezala, ingenieritza bat ere eskaintzen dugula. Ingenieritza honek duen ezaugarria da zikloak ikasi duten ikaslei zuzendua dela, eta lehen ikasten esaten noan bezala, ikasi talan programa hori ziklotan duguna, hoxe ere iten du alternatu, iten du txandakatu, ikasi eta lan. Zer suposatzen du? Ikasle horrek jasoko ditu gai batzuk 3 urtetan, ingenieritza egiten duen 3 urte horietan, eta gero enpresan tutore batekin, landu izango ditu ere, bere lan arruntak, eta baita ere junko da proiektu bat desarrollatzen 3 urtetara. Eta horrela, modu horretan, 3. urtea bukatuko du, proiektu profesional bat egiten, ez? Orduan, alde hortatik, lana eta ikastea batera, berriro, lehen komentatzen duen bezala, ematen dio indar gehiago. Eta batez ere, irakasleak, IMH-en ematen dioten, edozein gaia azaltzen duenean, ze hor ikasle horren dago ikusten ere gero hori nola eta ze aplikazioa duen enpresan, ez? Beste abantaila bat suposatzen duela, ez da? Horixe. Beraz, ikasleak aldi berean langileak dira, baita ere. Hori da. Gure kaso, hasierako hezkuntzan, eren bat edo dira langileak. Hori hasiera hezkuntzan. Segero sartzen bagera etengabeko hezkuntzan, dana dira aktiboak, dana dira langileak. Eta egon daitezkere bai, zuk aipatu duzu bezala langabetuak. Dato bat esateko, iten genuen, pasan urtean 12 talde bat edo, gutxi gara 140 langabetu ere pasatu ziren IMH-etik. Duela 10 urte adibidez, Josean, aldaketa guzti hauek posible izango zirela ustezen duten? Edo bintzat garapena, komentatzen ari eran garapen guztia. Guazkenean, gaude lapiko baten sartuta, eta igual aldaketa horren funtsa edo zer dian eta igual ez dugu sentitzen.
horretarako, bueno, gu baliatu izan gea beti hausnarketa estrategikoak eginez, ikusten ez, momentu bakoitzean, zeri eman behar genion edo zein zen elementorik nagusiena. Igual atzerago 10 urte aipatu dezu, orduan igual zan gehiago teknologia edo gaitasun teknikoak, eta ikusten genuen hor genula premia. Orain hori ere bai, eta hori ahaztu gabe, baina ikusten dugu ere joera, jarrerak eta inguru horiek ere bereziki ondo landu behar dira. Bueno, eskaintza handia da, zuen institutuan, baina erantzuna ikasleen aldetik ere nahiko handia izango da, ezta? Imaginatzen dugu. Bai, gu ere hor bai iten dugula marketing programa handi bat, baina, posi gaude, ez hor, zenbaki harina kontatzeko, 250 bat ikasle, 248 zuzen esan da hasierako hezkuntza zikloetan, 105 ingenieritzan, eta, lehen esan bezala, 2000 gertu, 1900 luze, 1800 luze langile, eta beste 180 bat langabetu. Ikaslauen perfila nolakoa da? Holan gutxo bera? Bueno, ikusten duzu ikasle eta programak oso ezberdina dira. Bai. Hasierako hezkuntzan egongo dira, batxilergoa edo DBH bukatu izan duten ikasleak, ingenieritzan ziklo industriala bukatu duten ikasleak, eta gero langileak, eta oso, orain esate baterako demanda handitu zaigu, krisiaren inguruan, langilea badaki bere gaitasunak azken diela, bere indarra lan bat edo mantentzeko edo mejorat promozionatzeko, ez orduan, zer dira langileak interesa dutela, hori promozio bat izateko edo behintzat bere ezaugerak eta mantentzeko, zorionez eta fabrikazio mekanikoan eta makina errentaren inguruan, uste dut, nahiko zabalduta da gaitasunak edo lantzen dira, gaitasun teknikoak eta besteak, edo lantzen dira eta biziaren ziar, edo geldiezkeo, dana bezala, eta industria bezala, edo igual, esango nuke irratia bezala, gelditu ezkeo, horrek azkenean problema sortu daitezke. Pedro, ez dakit gai honi buruz, zure iritza eman edazun? Ni formazioa uste dut berezia dela, eta oso lotura handia dekola mengo industriakin. 10 urte edo, ez? 10 urte dara haien mehatzek, orduen azkenien hor ikusten da, gero eta ikasle gehiago badagoz, horrek esaten daudana. Nik kanpotik ikusita oso ondo ikuste dut, programa hor bertan dauzen programak. Esaten dela a la carta, ez formazioa a la carta. Datuak bintzat pozik egoteko moduko dira. Ikaslauek normalian gure baiarakoak, hemen debarrenakoak izaten dira, edo Euskal Herri osokoak baita ere, Josean? Hor, ez debabarrenakoa bakarrik, nik esango nuke horrela, eren bat zerbait gehiago debabarrenakoa, hoietatik erdiak elgubartzik izan daitezke, gero beste baileretatik eta Gipuzkoatik batez ere on daitezke beste eren bat, eta gero Euskal Herri guztitik ere bai, hor mugitzen gea. Ingenieritza dauka esparru igual zabalduagoa, baina gero ziklotan esan bezala, debabarrenetik gehiengoa, baina gero hori beste bailaratan, Urola edo Urola Kosta eta Durango aldera irikitzen gea, eta hor ere, hainbeste ikarli. Lehen aipatu dugu, eta Miriam gure lankideak izan duen moduan, Gipuzkoako makina erremintaren industria, 20. mendetik aurrera zizela garatzen, eta jarduara honen aintzindari, Elgoibarko udalerria izan da dudarik gabe. Dena den, aipatu barra dago baita ere, industria jarduera horren barruan, Danobat taldea unean uneko egoerara eta garai bakoitzeko eskakizunetara ere egokitzeko gai izan dela. Gaur ez dugu Danobateko lan inorramen, baina, behintzat ere beste referente bat izan da, ezta? Elgoibarren eta gure baiaran baita ere. Aipatzarren, Bai, hori, beraiek azalduko dute, seguruan asko, sobeto, gure aldetik azaldu dezakegun baina, bada referentia, ez ikusita, ibiliko dira, uste dut, 1000 langiletik gertu, hainbeste sektoretan lan eginez, eta hainbeste enpresa,
bueno, orain dio, eta ez da zela momentu honetan berri on asko, berri on bat ematen zuten, Rusia da justo saltzen zuten sistema, trenak eta mantenu aiteko sistema bat. Eta, bueno, ikusita gero nola kokatuta daude, sektore berezi, baina bera liderrak bal izan detezken, eoliko bezala, edo aeronautikoan ere, erretifikatzean, eta orduan, bueno, gu pentsatzen dugu bintzat, bailarako bai teknologia eta inbeste desarrollo, bueno, dago ideko ere, bere ikerketa zentroa, ez direla ulertzen berdin beraiekin edo beraiekin gabe, ez? Orduan, hor bai degula referente potentea. Bueno, eta azken finean, dara bat aldea, Europan, makina errementaren sektoreko enpresa, holan, nagusienetarikoa izan dela, beti. Horretan ez dago duelik. Eta horretan danok ados, egongo garala. Bueno, gero hori ikusi behar dugu ere, Europan ze tamainoa daude, eta gero munduan ze tamainoa daude. Orduan, juten baldin bagea, Japonera, baina enpresak eta taldeak oso handia dira, eta hori behar da, sektoreak oraindik duen erronka bat, nola iten da handiago, zalantzari gabe, talderik handiena hemen, eta esan dezakeguna, baina Europako dimensio bat duela, bakarrentarikoa dano bat taldea da. Bueno, makina erremintaren industria gaur egun nola ikusten duzu, Pedro? Zuzeu, azteko? Bueno, krisisko hitz horrekin, ni uste dut danak ikututa igual egongo dizela, baina hemen nik museoan, etortzen direz, delegazio desberdinak, eta entzuten dut, aurrebe geratuta pizka dauzela beste azkeneko urtea kontuan ukinda, bueno, hori, esan duguna, krisi hitz horrek, bildurra emoten dau. Aurrek be, ondo ez direz ibiliko, baina, bueno, aurrek urtiokonak izan dira, orduen, poliki, danok ustetan garen, ez bakarrik makina herramienta. Beraz, krisiaren eraginak ondoriak izan ditu baita ere sektor honetan, ez da, zuen ustez? Automobila hor dau. Batez be, bai. Hau ingurua horrekin, lotura handia, armagina de bai, eta enpresa gutxi hau dauz, eta gero makina herramienta, debagarrenan, ez dakit, zenbalaki, 3.000 langile edo ukingo dauz. Hori da. Zenbaki... Hori, guretik, bai IMH-etik, bai planteatu, eta momentu egokia izan daiteke, ikusten dugu, hori, regulazio kaso batzuk, edo ikusten dugu eretik handu nahi. Horba, momentu hona izan daiteke, ikusi estrategia batez ere, eta ze gaitasun estrategikoa diran, eta hor beste gauzen artean, seguruan tesoreria eta elemento importantenetariko bat eta finanziazioan dago, baina gero beste momentu ere oso egokia litzake, formazio bereziak, esparru berezitan nahi bat dugu sartu, behar izango dugu ere jendea formatu, orduan behar bada, orain esan dezakegu denbora, formazio horiek eta salto horiek emateko. Ona litzake, beti gu bezalako referentekin jokatu, IMH horatea zabali ditu olako planteamentuak itera. Bueno, IMH-a referente bat da mundu mailan, baina beste referente batzuk aipatu behar baditugu, zuek pertsonalki, bai Pedro eta bai zuke Josean, zeintzuk aipatuko zenituzkete. Hombre, hor dagoz, segun mailak, ez nahi esan, ez da estatuan ematen, baina kanpora edo Alemania edo Suizara jultzen baldin bagea, badagoz makiarramentan katedra bereziak, unibertsitate berezitan, eta aintzindari eta oso potenteak eta direnak, orduan hori esateko, eta jungo baginea Japonera edo hor ikusi behar dugu, nola funtzionatzen dute ikerketa zentro batzuk, edo baita ere enpresak, baita ere bankuak eta finanziazio sistema nola jokatzen du enpresekin batera, eta hainbeste ejemplo eta adibide ona daude, eta edozein teknologian, beti izango dugu kanpora referentziak. Horrek ez du nahi esan gutxarragoa geanik, baina gu gure badegula gure esparruak, baina komeni zaigu beti adi eta kanpora begira biltzea. Denaen, pixkanaka erreferente izatea espero dugu, ez da? O espero duzu ezuek pertsonalki? Bai, gu gure kaso lehen esaten duan, ez? Eta ez da arroak edo geralako, ez? Gehiago da,
finanziazio publiko handia, ez nahi sartu, baina gu azken 3 urtetan, 2 milioiko euroko inbertsio bat indegu makinarietan eta ez, orduan, ez arroa gehalako, inbertsio horren konpromiso hartu izan degula, planteatzen gehala Europan izatea referentzia formazioan, hori hor bai nahi dut azpimarkatu, eta gaitasunak sortzen, jendeari laguntzen gai izaten, gai teknikoak izaten. Orduan, horren inguruan, gu markatu gera 2011-arako referente, Europan referente bat izatea. Inbertsio guzti hauek egiteko zer nolako diru laguntzak jaso dituzu, Izan dira, alde batetik izan dugu Lanbide Heziketako sailburu ordetzatik laguntza, eta hor bi eren edo 2 milioitik horri bilikea, eta beste izan da fabrikante batzuk izan duten deskuento bereziak. Orduan, bata bestearekin eraman posible izan du orain horiaz. Orain gaude izten, baina berriro gure makinaria guztia eta berritzen. Eta zeren hori bai da hor badago beti erronka bat, zer gertatzen zaigu gure instalazioekin edo Lanbide Heziketak erabiltzen duen makinaria eta gure kaso hor plantatu izan gara beti igual ez gara izango ez ditugu izango enpresa honenak duen makinaria, baina egon behar gea aurreko grupeton ziklismoan bezala, aurreko grupeto horretan haiekin batera, orduan horre suposatu digu bazken teknologia sartzea, hor sartu gara bosardatzetan, multiprozesotan, teknologia batzuk oraindik aintzindari direna, baina garbi dugu 4-5 urte arruntagoak izango direla. Pixkanaka amaitzen jungo gara, aipatu hori bai, sektorearen inguruan betianik erakusketak eta feriak antolatu izan direla, ezta? Nolako feriak antolatu izan dira, eta pixkatolan orokorrian entzulek jakin ezaten? Feria, makina herramientako feria, 2 urte barru, Bilbon izaten da, beken, eta horregoten dira, 2000 enpresa baino gehiago egoten dira hor, ez bakarrik hemengo enpresa, mundu osoko feria internazionala dira. Eta hemen egoten da, aste bat zabalik, eta horretik egon behar zara, beste 15 egun lehen hau, dana hori prestatzen, eta beste aste bat bukatu eta gero. Orduen, bera, jente gehien ekartzen dauena Euskal Herrira izaten da feria horrek. Hotelak eta ez bakarrik hemen. Kantabria inguruan, Nafarroan, toki guztietan iparraldean bai, egoten dira hotelak beteta. Orduen, feria horrek oso garrantzitsua da Euskal Herrintzat eta produktua rende hibrigarena esaten, referentea, eta referente hori, 5 urte baino gehiago dara guz mundu lan aiten, ez? Orduen, makina herramientakin 100 urte baino gehiago, eta gero handi alderritik, historia munduan nabil, hizkuntza munduan josean, eta gero, hori 3.000 langile, eta dano bat, eta beste enpresa, dano bateko beste enpresa batzuk bezala, munduan ezautzen dozku edo zin bastarretan. Arrera hona duten feriak, zaten dira hauek, beraz, ezta? Horean? Esan du nola kanpoan edo gauden sektorea gehala, esan hor, momentu honetan seguro, 400-500 pertsona sektoretik, kanpoan daula. Beste feria daudelako kanpuan, egongo dira saltzen, daudelako delegaziotan, daudelako kanpoko enpresetan, eta esan behar da dano bat, aipatu dugu lehen, aintzindari da, eta baditu enpresak Alemanian eta Gran Bretañan ere bai, lanean enpresa horietan, konpontzen, saltzen, martxan jartzen, orduan bada sektore bat munduan behar duela, eta feriak balio badute zerbaiteako saltetik aparte, bada ere, ikusten, besteak ikusten zertan dabiltzaten, eta norberarena ere kontrastatzen, ez? Orduan hori bai eramaten du dinamika bat, eta sortzen du dinamika bat, ez? Ezin gelditu, eta interesante da, sektorea, makiarreta sektorea daukala bere produktua, eta hor duela bere nortasuna ere bai, ez? Eta horrek sortzen duen elementoekin ere bai, elemento positiboekin. Saioa amaitzeko, galdera hau bio egingo dizuet, zuen sektorea, makina herramientaren sektore honek etorkizuna duen sektorea dela uste duzue?
gaur egungo egoera kontutan izan da baita ere, krisiaren egoera eta lehen aipatu dugun guztia. Bueno, ni uste dut oso ondo estrukturauta dauzela, eta ni uste dut, momentu gogorra danontza da, lana derrigor, lana beti ongo da lana. Orduen aurrean zabeidaten behar da, eta, gube prestatzen garen, eta mugitzen dana, ez? Nik ere esango nuke hori, momentua orain prestatzeko hori krisiaren ondoren zer gertatuko dan, eta ni uste dut badegula ja aipamen bat eta ezaugarri batzuk zeintzuk ari dian hobeto kokatzen, eta hor behar deguna zeozer izan, eta ni hori esango nuke, zeozer izan esparru berezitan, ez? Eta hori izan behar da klabe. Ezin gera sartu ja commodity edo sektore edo produkto seriatu handietan, ze horretarako ez dugu dimentsioa, baina zerbait baldin bagea nitxo berezietan, eta hor gu entzindari liderrak eta izanik, seguro etorkizuna dugula. Primeran, Josean Egaña, Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuko zuzendaria, eta Pedro Ortuondo, Makina Erreminta Museoaren zuzendaria. Mi esker gure artean izatagatik, Eusko Ikaskuntzako saio berezientan, eta sorte hon. Eskerrik asko. Arratsaldean pasa, Eskerrik asko zuei. Agur. Beno eta amaitzeko gogoratu, datorren ostiralean, otsailak 13, Eusko Ikaskuntzaren zuzenbide sailak antolatutako jardunaldia izango dela Donostiako Miramar jauregian. Jardunaldiaren gaia epailegoaren independentziaz da, sarrera librea da, baina aldez aurretik hori bai, izena eman beharko da, Eusko Ikaskuntzaren Donostiako bulegoan, edota 943 1 0 telefono zenbakian. Hauxe izan da guztia, mila esker gure artean izatagatik, arratsalde ona pasa, eta datorren astera arte, agur!